Kaixo, nire super txiki maiteak, zer modu zaudete zuen botereak azten da azten, entrenatzen, espero dut baietz. Gaurkoan, txutxumutxue dakarten kalteari buruz hitz egingo dizuet. Badakizute kausa eta efektuaren legea zein den, ezta? Ematen dudana, bueltatuko zait. Txutxumutxuen kalteak gainditzeko edo ez sortzeko, edo saiesteko, 3 lege boteretsu azalduko izkizuet. Nik gorroto bai ditut txutxumutxuak, bale? Aurrera super txikiak. Gogoratu, kontatzen dizkizuetan, super sekretu guztiak trilogia eder hauetan dituztutela simple, erres eta divertigarri. Gaurkoan, 2. liburuko 21. ataleko abenturaren ikasgaia kontatuko izuet begira. Zebi urtsintxa protagonista ditugun. Esan bezala, 2. liburu hontan 21. atalean gure super txikiek 2 urtsintxa zitalekin egiten dute topo, eta gero beste 2. Bizipena ez da oso atsegina izan. Gainera bazetozen aurreko ataletik, 7. herrian bizitako alaitasuna amen batean urtsintxa hauengatik desagertu zen, eta tristezia, kezka eta urduritasuna jarri zaie batean. Beraz, hementxe dijoakizu lehen araua edo lehen superboterea. Ez utzi besteen esku zure barruko lasaitasuna. Honek 2 gauza dakartza, alde batetik beti mantendu behar gehala indartsu barrutik, eta 2. ingurunea ongi aukeratu behar dezula, norekin pasatzen duzun denbora eta nola. Katxagorri hauek atal honetan zurrumurru oso itxusia zabaltzen dituzte super txikei kalte egiteko. Ikusi beraz, ze garrantzitsua den lagunak aukeratzen. Zurrumurru horiek zabaltzen dituzte, adibidez ibairi, sare sozialetan, gezurtxo bat esanez, argazki batiko dutela eta gaizki esakari direla, gure bizkitxoei ere katxagorriek esan da, bandereño eta zaintzaia sartzen dituzte, eta artean gauza itxusiak esate dituztela, orduan gure 3 super txikiak nahiko kezkatuak uzten dituzte. Beraz, honek esan nahi du nik ikasleitan ere semei esaten didan bezala, 2. arau boteretsua. Ez zabaldu txutxumutxuak edo zurrumurruak. Kalte handia eragiten dutelako. Eta 3. legea edo 3. superboterea, badakizute zein da, emaitzak guk geuk sortzen ditugula. Hau da, kategorian kerroiek zein dute zurrumurruak sortu, eta ze etorri zaie bueltan zurrumurru gehiago, beraien aurka. Beraz, ondo aukeratu zer esaten duzun. Zurrumurruak zabaltzen baituzu, ez espero egiarik bueltan, eta mina eta kaltea sortzen duzu. Bakea nahi baduzu, zuk zeuk bakea eman lehenengo. Hau ikusita, ona hemen 3 legeak. Ez eman inorri boterea zure barrukaldea aldatzeko edo zure umorea aldatzeko. Ez utzi besteen esku zure bakea, eta ondo aukeratu lagunak hortxe noski. 2. legea,
Ez sortu txutxumutxurik, kalte handia egiten baitute. Eta hirugarrena eta azkena, gogoratu zuk zeuk sortzen dituzula emaitzak. Esaten egiten duzuna, bueltan etorriko zaizula. Jarri nazu hemen azpian, ados balin bazaude esandako guztiarekin, jarri txutxumutxurik ez. Jarri, txutxumutxurik ez. Hemen itxarongo zaitut, aurrera supertxikiak.